Kaixo, Badituzu minutu gutxi batzuk leitzari buruzko bideo ikusteko? inbertsioak eta zorpetze maila. Kontuak garbi. 2016 urtean, Leitzako udalak 787.869 euroko inbertsioak egin zituen. Aurrekontuko 189.110 euro erabiliz, eta 588.769 euro aurreko urteetan aurreztutakoa erabiliz. Gainera, zorpetze maila nabarmen jaitsi zen, eta 1989 geroztik lehen aldiz, 1.000.000 euro baino gutxiagokoa da. Eta horrekin batera, interesetan gutxiago ordaintzen ari gara gaur egun. Baina, zer egin genuen 2016an Leitzako udalean? Ikus dezagun. Kirola. Kirol arloan aldaketa handiak bultzatu genituen. Kirol zerbitzua publifikatu genuen. Horretarako udalak Anikote enpresa publikoa sortu du. Zerbitzua hobetzeko asmoz, galdeketa bat eta bilera irekiak antolatu ziren herritar eta erabiltzaileen proposamenak jasotzeko. Azkenik, azpiegituretan inbertsio handiak egin ziren. Kiroldegian 510.000 euro. Itsuzurekin bukatu, eraikina termikoki isolatu eta makina berriak erosteko. Igerilekuetan berriz, hainbat moldaketa egin dira. Guztiek 122.000 euroko kostua izan dute. Azken erremateak herritarrekin auzolanean egin genituen. Hezkuntza. Aurreskolako atxaldeko moduluari eusteko 7.000 euroko ahalegin berezia egin genuen. Aurrak atxaldez ere aurreskolan egoteko aukera izanen dute orain. Guraso talde batek egindako eskaerari irtenbidea emateko 10.000 euroko konponketa egin dugu eskolatzeko estalpean. Eta gurasoekin batera auzolanean apaindu. Herriko txikienek aisialdirako beste gune bat daukate orain. Nafar gobernuko laguntzarekin eta udalak egindako ahaleginarekin, Erleta eskolako eraikinean moldaketa lanak egin ditugu fatxadan. Turismoa. Udal honentzat turismoa gai estrategikoa da herriaren garapenerako, eta hori dela eta norabidea herritarrekin batera finkatzen gabiltza. Turismo maila bultzatu genuen, eta dagoeneko lehen emaitzak eman ditu. Informazio puntua moldatzeko lehen lanak egin dira. Plazaola Patzuergoan parte hartzea aktibatu dugu. Ederbidea proiektuaren barruan, estazioari buruzko txosten baldandu genuen Nafar gobernuari aurkezteko. Berdintasuna. Genero berdintasunarekin konprometitutako udal taldea gara. 2016an berdintasun ekimena bultzatzeko partida 250an igo genuen. Gainera, zinegotzi bakoitzak bere esparruan berdintasun irizpidean kontutan hartu eta landu ditzan, gure buruak formatu ditugu. Horrez gain, herritarrekin batera eraso sexisten aurkako jaietako herri protokoloa osatu zen, eta Leitzako sarrera irteeretan eraso sexistarik gabeko herria nahi dugula aldarrikatzeko seinaleak jarri ditugu. Parte hartzea. Eguneroko jardunean herritarren parte hartzea bultzatzen saiatu gara. Hainbat arlotan bilera desberdinak antolatu genituen. Gainera, herritarrek Leitzari buruzko kontzientzia hartu, bertan ditugun altxorrak ezagutu, edo baliabide faltari aurre egiteko hainbat auzolan antolatu genituen. Joan Aborda eta Urto Txikiko karobiak berreskuratu. Erreka garbiketa, eskola atzeko aterpea, igerilekoak apaintzea. Gaztetxoekin auzolanerako kultura sustatzeko ahalegina egin dugu bideak garbituz eta abar. Komunikazioa. Egiten duguna kontatzeko bide azkarragoak bilatu ditugu. Udalaren web orria berritu genuen. irubebikoitza.leitza.eus. Horrez gain, sare sozialak dinamikoago egin eta eguneroko jardunak kontatzeko tresna bihurtu dira. Politika sozialak. Enpleguaren arloan, Nafar gobernuko gazte bermea programarekin Leitzako bi gazte kontratatu ahal izan ditugu aldi baterako. Gainera, Nafar gobernuaren enplegu zerbitzuaren langabetuentzako hainbat ikastaro Leitzara ekarri ditugu. Oinarrezko zerbitzuak bermatu asmoz, gizarte zerbitzuen mankomunitateko ekarpena igo genuen. Okileko tailerrera bisita parlamentarioa antolatu genuen bertan egiten den lana ezagutu zezaten. Horren ondoren, Nafar gobernuak okilerako zuen partida igo eta egonkortu zuen nominatibo eginez.
elkartasun ekimenak ere lagundu ditugu eta herriko gaztetxoekin Siriako errefuxiatuentzako material bilketa antolatu genuen. Euskara. Leitza, euskaraz bizi nahi duen herria izanik, garrantzia eman diogo euskararen aldeko lanari. UEMA zein Euskara Mankomunitateko diru ekarpenak igo genituen. Udal jardunak guztiz euskalduntzeko beste urrats bat eman zen gainera. Arkitektura zerbitzua euskaraz ematen da dagoeneko. Horrek Leitza euskararen tontorreraino eraman du. Zorionak denei. Mendiak. Larretako plana landu dugu ganaderoekin batera. Mendiko azpiegiturako betuta, baserritarrek erraztasun gehiago izanen dituzte, eta mendia garbiago egonen da. Aritz azpian eta Albitxur inguruan isturak eta pasabideak eraiki dira, larre komunalen erabilera berreskuratzeko. Mendibilko aska konpontzeko lehen fasea bukatu genuen auzolanean, eta 2017an guztiz konpontzen amaituko dugu. Kultura, kirola eta isialdia sustatzeko baliabide gehiago jarri genituen 2016an. Besteak beste, pestetako partida egokitu, 5.000 euro gehiago. Karrapean, ekimen desberdinak antolatzeko lona jarri zen. Eta soinu ekipo berria erosi eta pesta zein plazako ekimenetan erabiltzeko argi kuadroa egokitu da taldeen eskaerak erraztu asmoz. Agendari dagokionez, urterokoa mantentzeko lanaz gain, ekimen desberdin eta bereziak ekarri genituen. Boteluzeko erakustaldia edo Burdibide eguna adibidez. Hirigintza. Oraindik orain emaitzarik izan ez dugun arren, Baztalako bidea eta plazaolako erortza konpondu ahal izateko, hainbat diru laguntza aldarrikatu ditugu Nafarroko gobernuan. Eta 2017an, nolako aurrekontua izanen du Leitzako udalak? Aurrekontuak beti orekatu izan behar du sarrera eta irteeren aldetik. Aurtengoa 2.502.321 eurokoa da. Sarrerei dagokionez, udalak zuzenean 1.464.116 euro jasotzea espero dugu. Sarreren 49% gutxi gora bera. Aldiz, beste administrazioetatik, diru laguntzak, fondoak eta bar, 1.038.205 euro, hau da 41%. Gastuak berriz honela banatuko dira. Gastu arruntak, argia, gasa, soldatak eta bar. 1.622.205 euro, 64,84. Maileguen interesan, 10.050 euro, 0,40. Transferentzia arruntak, hau da, mankomunitatei ekarpenak, taldei laguntzak eta bar. 463.850 euro, 18,54. Inbertsioak, 211.000 eta 2 euro, 0,43. Eta maileguen amortizazioak 185.000 eta 4 euro, 0,7,72. Baina, zein izango dira urte honetarako ditugun asmo eta ekimen nagusiak? Zertan erabiliko dugu aurrekontua? Kultura. Urteroko ekimenak mantentzeaz gain, aurten udaletxea moldatu zela 100 urte beteko diren aitzakiarekin, Leitzako memoria bilduko duen ekimen berezi bat prestatzen ari gara. Zenbat aldatu ote da Leitza urte guzti hauetan? Mendia, pastizaletako aska konpontzen jarraituko dugu. Nafar gobernuari diru laguntza eskatuko diogu mendibiligoa bukatu eta Albitxuri eta Barringo askak konpontzeko. Auzolanean egiten diren erreketetan, suhiltzaileekin koordinazioa eta formazioa landuko dugu. Sute arriskuak murriztu eta baserritarren segurtasuna bermatzeko. Mendiko bideetan autoaren erabilera arduratsua bultzatuko dugu. Mendian dabilenak ingurumena eta natura zaintzeko ardura ere baduelako. Hirigintza. 2016an hirigintza hitzarmena sinatu genuen Okilinen 40 etxebizitzako proiektua garatzeko. Horietatik erdiak babes ofizialekoak izanen dira. Ez dugu herria uzten ikusi nahi. Leitzarrak herrian bizitzen geratzea nahi dugu. Politika sozialak. Mankomunitateko ekarpena 18% igo dugu aurten. Oinarrizko zerbitzua dela iruditzen zaigu. Eta herritarrek bermaturik izan behar dutelako, guztira 130.000 euro jarriko ditugu. Berdintasun politika bultzatzen jarraitzeko asmoz,
arlo honetan murrizketarik ez egitea erabaki dugu. Energia. 2016an udal eraikinen energia kontsumoak aztertu eta kontratu guztiak birnegoziatu genituen. 2017an aholkularitza baten laguntzaz, udal energia plana jarriko dugu martxan. Kontsumoak jaitsiz, diru aurrezteaz gain ingurumena zaintzeko helburua dugu. Herritarren partaidetza. Garrantzitsua iruditzen zaigu leitzak hartu beharreko norabidea herritarrekin batera adostea. Modu parte hartzailean, turismo arloarekin egin den bezala. Bertako produktuak bultzatzeko plana diseinatuko dugu, eta herriko mugikortasunaren inguruko hausnarketa bultzatu. Leitzako eragileek herri bizi bat egiten dutela uste dugu. Horregatik, diruz laguntzen jarrituko dugu orain arte bezala, murrizketarik gabe. Gainera, bi talderentzat laguntza berriak sartu ditugu. Elikagai bankua eta gure esku dago hain zuzen ere. Turismoa. Lehen esan bezala, arlo estrategikoa da udal honentzat. Horregatik, ahaleginak egiten jarraituko dugu. 2017an informazio puntua moldatzen zamaituko dugu. Gainera, herrira etorriko diren turistentzako informazio horria berritu eta osatuko dugu. Europako diru laguntza baten bidez eta ederbidean aurkeztutako proiektuaren ondoren, Plazaolako estazioko eraikina moldatzeko 150.000 euroko laguntza jasotzea espero dugu. Gainera, Iberoko dorrea osotasunean berreraikitzeko Nafar gobernuak 450.000 euroko inbertsioa egitea lortu dugu. Hezkuntza. Nafar gobernuak ohiko dirulaguntzak eskainiz gero, eskola eta aurreskolako erekinak moldatzen jarraitzeko asmoa dugu. Azpiegiturak. Kiroldegiko teilatua moldatzen amaituko dugu. Hartara, eraikinak behar zituen hobekuntza guztiak eginda egonen dira 2017an. Horretarako, 55.000 eurok bideratuko ditugu. Komunikazioaren arloan, hobekuntzak egingo ditugu. Horretarako, hainbat inbertsio aurreikusi ditugu aurrekontuetan. Herriko auzo guztietan, ETB ongi ikusteko hobekuntzak. Herri irratia hobetu entzuteko konponketak. Eta udaletxe osoan eta herriko plazan wifi seinalea doan jarriko dugu. Hilabetetako lanak eta gero, toki azpiegitura planeko, PIL deritzona, laguntzara hainbat proiektu aurkeztuko ditugu. Laguntza horiek, azpiegituretan leitzak dituen behar nagusiei irtenbidea emateko bideratuak egonen dira. Lanean jarraituko dugu. Garraio publikoarekin dagoen arazoari konponbidea eman nahian eta hondakinak modu arduratsuan kudeatzeko baliabideak eskainiz, herritarrei konpostagune gehiago jarriz. Informazio zehatzagoa 3wbikoitza.leitza.eus webgunean.